feria lehoko eguna hasi dugu, goizean nahiko movimentu sentitzu dugu, egia esan da, gehiago espero dugu, osteguna, ostirala izan dira, guretzako egune garrantzitsua, behar bada jentea gehiago animatuko da, asteburua hurbil ikusitza, ez? Askotan gure bezeroa txinik izaten diez, eta beraien negozioa lagatzeko zaila gutxe zaie, eta gehiago ikustu gazte bukera. Ikusiko dugu, momentuz lehoko goiza pasatu da, eta esperatik betetzen ari die, ea daukagun inguru ekonomiko triste hone, ez dion beldurtzen jenteari feria ontara hurbiltzen, eta negozio txiki batzuk iztera. Eta azoka nola dago? Azoka orokorrean, nik uste dut lehenak urteakin bajutsua somatzen dut, espositore gutxiago etorri gadez, eta somatzen dut krisi ekonomiko orokorrakin errazeratuta dauden jokaerak ikusten ez labaiten denez. Estan txikiagoak, estan xumeagoak, eta jente asko ez dana agertu.